Txikitxo politxori, zer nere lastana, katiatu ninjazun, libria nintzana. Libria libre dira, zutan ikatigu, bio biziko gera, zugura badezu. Lastantxo bat emon, da lo, egin lo, lo, da mi lukatu duna, untxibe bai, haike berre, Nere maiterik ederren honi, usakumiak ekarri, beste guztiri bana, eider txoria amabi. Tringulu, trangulu marina, beti honela bagina, beti honela izateko, ontzia dago harina. Txikitxu politori, zeun ere lastana, katigatu ninduzun, libria nintzana. Libriak libre dira, zutan igatibu, biok biziko gera, zukura badezu. Amona Katalina. Amona Katalina. Baserrira joateko desiatzen egoten ginen, Anai Arrebok. Baina, ni nintzan, haren kutxuna. Han badator gure pinpirina. Aurpegia pizten zitzaion, ikusten ninduenean. Gure buztanikara, ere esaten zidan. Enintzen nonbait, geldi egoten eta arrezkero ez dit inork, horrelakorik esaten. Egia esan, ez dut hitzori berri zentzun. Aizue, ikasi dituzu ez da? Esaidazue nahi dezuenean. Amona begira eta gu sokasaltuan ibiltzen ginen, jotasu eta txorro morroka, eta nolako zartadak eta nolako bizkarrekoak. Marimatraka oio egiten zidan horrelakoetan. Gauean berriz sutondoan otxoko eta mandokoren ipuina, eta beste asko kontatzen zizkigun. Eta bere ume denborako jolasak erakusten, tortoloska. Horrela zur batzuei buelta emanez, eta ez dakizue, ez? Nola den tortoloska. Ikasi. Eta atxia, motxia, pirulipan, eta zubiri, nungori. Eta orain gogoan ez ditudan beste asko. Eta kantuan, aur kantak asko. Baina amodiozkoak ere bai, Markesaren alaba interesatua, marineruarekin enamoratua. Ze politia ez da? Eta nik, bere haurtzaroaz galdetzen nion, eta esaten zidan, ez genuen ezer ere, baina pozik bizi ginen. Lana latz egin behar izaten genuen, baina penari gabe, alaxe zalakuan. Bizkarra jaso eta begira geratze zitzaidan. Gero berak niri. Gaurkumeak denetik dezue, baina pozik bizi altzarete. Ez dakit nik zer erantzuten nion, baina pena bat badaukat. Amonari grabatu ez izana. Tximotxina, migin jolaz askuten aguerin aman, neu bebai. Igual lau bost jartegitzen, eta ama bebai. Bakotxak ipintxe hauen, esku edo atxamarra. Tximotxin, pirulimpa, nere zemie, errota. Errota txikixe klin, klan, botikaio, kandelaio. Hemen etxin zenbatat, bostatz, ebatu ikenako eskutek. Gero behar mi pregunta behako, guri txikitzuran jona. Koskalamin, kosk zaten baro, klan, hola joaten da, porte, lindako txilixu gari. Min zaten baro, laxen egin.
eta hori behazkoitxe gauen. Da izate zen, horra armeta zen, bueno, un toko gustora saltzie. Atxia, motxia, piruiman, ere zemina edotan, edotan txikien fintlan, kotika jokaren danio. Hemen eskuen zen fata. Arako zatxu baina. Inorrez da horre pautan. Umetan pozik bizi izan zela esaten zidan amona Katalinak, baina laister konturatu nintzen, dena etzela aurreko lorekoa. Amona, ze ikasten zenuten ikastolan? Ikastolan esaten duen? Eskuelas nazionales. Dena erderaz. Maistra bat izan geninan, Salamankakua, Hermenegilda. Piper mina baino zitalagoa. Ikasi ezerrez, ez genuen erderaz hitz bat ulertzen eta erderaz egin behar. Euskera zentzun ezkero, zigorra. Eraztun bat ipintzen zizuten, eta adi egon behar beste bati pasatzeko, eta arratsaldean eraztunarekin geratzen zena, hurrengo unean, kastigada sin comer. Zigorra. Eskerrak ni eskolatik hurbil bizi nintzen, eta izpak leiotik ogi bitarteakoa edo zeo zer sartzen zidan. Gerrako kontuak ere kontatzen zizkidan bai. Batez ere gerra ostekoak. Anaia Ondarretako kartzelan izan zuen, heriotza zigorrarekin. Beti dardarka afusilatuko zuten beldurrez. Eta gozetea, eta estrapelua, hitz hori gogoan geratu zait bai, estrapelua. Apur bat koskortu nintzenean, galdera intimoagoak ere egiten izkion. Esaten zuen, orduan dena zan pekatu ba, nobilo ikuitza ere bai, eta muixo ematea, bueno, pekatu mortala, gero konfesatu egin behar. Eta pekatuan hilezkero, inpernua, betiko. Zutan erratzen, eternidade osoan. Nolako beldurrak pasatzen genituen. Nik ez dakit, nola atera garen natural xamarrak, esaten zuen. Amonak 5 seme alaba izan zituen. Orduan gizonak, ez zuen ez erraiten etxeko jiran. Eta emakumeak berriz, etxean eta kanpoan. Denean egin behar. Umeen ardurarik ere, ez zuten bat ere hartzen. Eta umeak egiteko berriz, beti prest, ura berez egiten zalakoan. Asko sufritutakoa da, emakumea. Zenbat kontu, ez? Nik pena bakarra daukat. Amonari grabatu ez izana. Orduan dana pekatu bat zen duen, dana. Dena pekatu bat. Aitortzen ginean, gauza askona txoak erizianak, Neun batian errotoriak esan zian, tienes una conciencia muy delicada. Esan besteketzian, espabila, hija. Deo zer gauza, iruditzen zizaigun pekatu itezen dula. Pentsatziakin. Gizona libre. Emakumeentzat izaten zan zea guztie. Arriskoa emakumek ementzeuken. Da tentazioa emakumek ematen mentzun. Bai, neskak. Mutila libre, neska famatxarra. Emakume ginen azpikoak, beko mailioi. Gizonak ez zeuken zeiken. Zertatiken ziorrik ez zeuken. Orduan esklaba baizala, Andria. Ezaren jabe ez, eta gizonak ezatuzunea, eta etxetik atea dez. Emakumeak ez firmaik eta ezer ez. Baina emakumeak eske ondu behar guenen. Oendik asko falta deguen. Baina emakumea zan, utxan urrungoa. Eskolan, orduan euskirak esan ebier. Gedan euskaldunek, tutik ez gentek egun erderaz, eta ezin itzei euskaraz ez. Egote zan, anilua, alambre bat, erdera euskaraz ziet emazten duen, ure ematen zizuen. Eta beste batek euskaraz ziet ezun arte urezuk, ari azkarra ematea. Azte buka eran, anilio horregin litzin mazinen, erreil bat eman behar aztelenik eskola. Ola jarreta, ja! Euskaz ditzetik anarbatu. Entenditzen hasi ginen da, algen du bezala. Palizak hartuta. Ez que gure garaian etzen unitz bat entzuten, nire osaba batek muntakere pagatu izan ditu. Euskaraz egitzite gati. Bai. Eta nik goatzerez, izeba bat, ze pasada eta, beita zein nauten.
Rape. Idia moztu, euskara zitezulako. Bi laun bagozen behin, Donostian izan orduan. Bagozen bi laun izketan da. Jartze zaio bota aurrian da. Oiga usted, hable por favor en cristiano, son ziuten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues hable en cristiano, pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Hable en cristiano, alde ginen. Así es que euskaldunak ez ginen izango kristianoak. Zortzila betien joan zan frentia gero ibarren, Hango pakun, hango bala zaratia. Burrizan gainean, du muebliak eta danak. Refugio eman errekan, finitxa erreka, aspirazak, joate zuen gentia. La gente ez beteta hola, bombiak apurtu juan gaina eta barruaz hartu zuen da. Egun da emaizu mediz gitzuan, nahi bertarrak. Sartu zianean hango bandera zurixa eta hango cara al sol. Dana apurtuta, eibar zuen eskombroz beteta. Hola, gozi, dana erreta. Nolabaitezko kate geldian, unezuneko lerroan, guztia present bihurtu arte, norrizanaren erroan. Nolabaitezko kate geldian, unezuneko lerroan, guztia present bihurtu arte norrizanaren erroan. Enaularritzen azken ordua, arnasa galdu beharrak, bide xumea ezitu arren, amildegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak. Gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak. Gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak.
Eskerrik asko. Euskerazko hitz asko ikasi nuen amonarengandik. Eta antzinako kanta eta esaera zaharrak ere bai, naiz eta gehienak ahaztu egin zaizkidan. Nik uste hark erakutsi zidala euskara maitatzen. Oraintxe etorri zait gogora esaera zahar bat. Ehunak, ehun lan. Badakizu ez da, ehuna egiteko lehenengo ari egin behar dela. Esan dizuet lehen ere amonari ez grabatzaren pena dudala. Baina oroitzapenez aparte, badutaren gauza preziatu bat. Mantalau. Berak eman zidan, hil baino egun batzuk lehenago. Dotorea, ez da? Gure ama zerditu zenean erregalatu omen zioten. Orduan atxolorra egiten zen. Ume jaioberriaren etxean, auzoko Andreak bildu eta festa bat egiten zuten. Txokolate bero hartu eta goxokiak eta patxarra edo aniskikaratxo bat behar bada eta kontu kontari. Ederki pasatzen omen zuten arratsaldea. Atxolorra. Eta opari, Amantalau, gure ama jaio zenean. Ez dakizu ez zenbat estimatzen dudan. Eta poltsikoan zera aurkituko eta... Mataza bat. Berak egindakoa, ziurraski. Susmoa dut apropos sartu zidala. Amantala eta mataza, mataza eta amantala. Urrea bezala zaintzen ditut. Zenbat oroimen ikusten ditudan bakoitzean. Ariak amonaren altzora eramaten nau. Eta amonaren altzora ere bai, eta nire irudimena atzera eta atzera jo nahi da. Laino artean galdu arte, baina neuen naiz galtzen, Beti itzultzen naiz etxera, ariari helduta. Inolaz ere ez dut utziko, Amantalau hondatzen, eta mataza nahaspilatzen. Zubiri nungori nungo, zenbat aldiz jolas egindako gea. Zenba denbora hitzoiek entzun gabe. Umetan ikasitako hitzek. Alamartxoa bezala, gure herrin bakarrik esate omen da alamartxoa. San Juan bezperako suari esaten diogu guk gure herrin alamartxoa. Eta gure aitonak alamartxoari su ematen zionean magiako momentu bat bizitzen gendun. Eta alamartxo hitzak magia hori gorde egin du. Ezin ukatu umetako hitzoiek badutela magia puntu bat. Ongi etorri eta eskerrik asko abadia saria emateko ekitaldira etorri zaretelako. Beti pentsatu izan dut, euskera etxean ikasi degunok suerte handi bat eduki degula. Askotan jabetzen ez geana. Etxekoen maitasunarekin pasatzen zaigun bezala. Pentsatu erraukezu jabetzeko jaso dezula. Batzuk ordun etxean ikasi dugu euskera eta beste batzuk eskolan eta kalean ikasi dute. Eta hoiek ere aukera ederra izan dute, besteen laguntzaz eta norberaren saiakeraz ikasi dute. Eta hoiek ikasi dutelako euskaraz aritzeko aukera zabalagoa dugu guztiok. Batzuk besteen laguntzak, elkar laguntzen. Auzolana balin bada, auzokoen arteko elkarlana, ze adibide hoberik elkar laguntza hori baino. Eta euskaraldia bizi degun honetan, auzolanerako ariketa bikaina bizi dugu. Eta hor gabiltza kaleetan barrena, hizkuntzaren jakinduriaren aritik tiraka, aho bizi eta belarri prestok, elkarrekin. Ahotsak.eusen adibide ugari dugu eskura hizkuntzaren eta jakinduria
horren transmisioa zer den ikusteko. Badiar dugu elkarteak urteak daramatza auzolanean eta modu librean jarri ditu gaina gure eskura bere lanak eta bere lanen emaitzak. Auzokoen artean egindako lanak auzo osoaren mesedetan. Gaur egun hain modan dagoen lankidetza ez da hain berria beraz. Atzo jaiotako herria ez garen bezala. Munduak badu zer erakutsia guri, baino baita guk ere munduari. Segi dezagun auzolanean guztion mesederako. Auzolan atzalde ez tezu jakingo? Lehen auzolan nahi dezan asko gomazuko. Zu bierroa zen du langilea, auzoko laguntza zizun, minetzen kobratzen orduan. Bata bestia ere laguntza zen. Auzolana asko egite zen. Bata bestia laguntzen, bate kobraue, karo. Gero bestia bate laguntzen badu limazun besteri, ura etortzen zen geho, beste urrun gauneno, handi bi lagunea. Auzolana etxete zen, gehotxo arte gure balearan irauntzun, ite zen eumaten zure etxin, urrungun gure etxin, eta urrungun beste lego baten, auzoko jendea juntata. Bona auzolana izaten zan garai baten, oain baino, hobeto goe. Por ejemplo, zu baserriaten ikusten zuen gari baitzen. Eta ara, han hasi di gari baitzen da danak gautza jundan launtzen zuen. Beste baserritarra danak. Eta geho afari jartzen zan. Eta afaltzen geho, eta geho dantzait egin dugu. Radioki, kapalondo gazteek. Aktu inbietzan gara diene bai. Untatzea zian, basarretzeak, inbiera hauzua ihuin, igual, alkarrei. Zea. Eta bai, garri bier direta, bena, jungo atxok eta atxorra gaztut, etortzi zian. Hori, bazarriko edukazio bada. Eta besti laguntzi eta hori. Hori, galtzen badu, ez da hongo zer, Niretzako beste ambientia ezan orduan. Oain ez ton ambientie. Gaur, ez dakit askongo ilan. Jota ilan laguntzea. Bazarri izan eskola hilen. Eta oin hori galdu da. Horre, utzuna hundixe. Eta, klaro, horre, oin ezatea gona teknikoki aurreatuko gara, baina guk eiken badu gizarte bat txarra, orduan ezin gura ondo bizia. Ikusi ditugu auzolana zer dan eta adibide ugari. Saria emateko erabakia ere elkarrekin hartu dugu. Epaimaikideek eta diputazioak elkarrekin. Hementxe daude epaimaikideak eta alfabetikoki esango ditut. Arantxa Urreta Bizkaia, Iban Arantzabal, Ibon Sarasola, iazko sariduna, Jonemire Hernandez eta Maite Artola. Eskerrik asko beste urte batez hartu dezuen lan horregatik. Igo mesedez ona Jonemire Hernandez, epaimai buru Andrea. Bimila hemezortziko urriaren 23an, epaimaiak aho batez proposatu zion Gipuzkoako Foru Aldundiari 2018ko abadia saria ematea ahotsak.eus webgunearen lantaldeari. Euskararen lurralde guztietako eta euskalki guztietako ahozko testigantzak etengabe jaso eta eskumen librean jartzeagatik sarean. 15 urte daramatza ahotsak.eus kudeatzen duen Badiargu Euskara Elkarteak langintza horretan. Euskal Herrian zehar milaka lekukoren testigantzak bilduz eta eskuragarri jarriz. 350 herri, ia 5.800 islari eta 51.000 inguru bideo pasarte. Euskara ez ezik, testigantza horiei bizimodu eta bizi baldintza zehatz batzuei darie. Doinu bat, erritmo bat, musikaltasun bat, kolore bat, materialtasun bat, kultura oso bat. UNESCOk dioenez, ahozko tradizioak eta adierazpenak besteak beste
ezagutza, balio eta talde oroimena transmititzeko funtzioa dute. Kultura bat bizirik mantentzeko ezinbestekotzak jotzen dituzte. Eta hori izan da, ahotsak.eu ekimenaren zeregina azken urteotan. Inurri lana, esploratzaile lana, etnografoen lana, jagole lana, hizkuntza bat, kultura oso bat bildu, klik batera jartzeko. Eta epaimaikideok pentsatu dugu, hori eskertzeko eta saritzeko modukoa dela. Epaimaiaren izenean, zorionak, ahotsak.eu eta proiektua posiblea egin duzuen guztioi. Zatozte mesedez, diputatu nagusia eta lantaldeko Asier Sarasua, Ariane Unamuno, Idoia Etxeberria, Aizea Odria, Aintzane Agirrebeina, Irati Lizeaga eta Izaskun Gaston. Neri tokatu zailena jardutea. Atxaldeon eta eskerrik asko etorri zaten guztioi. Eskerrak ematen hasiko gea, eskerrik asko sari eman diguten epaimaikideei, Ainara Ortegari eta musikariei, Garbine Mendizabal hizkuntza berdintasuneko zuzendariari eta Markel Olano diputatu nagusiari noski. Saria jasotzera 7 lagun bakarrik igo gara, orain momentu honetan lantaldea, baina 100 gora izan beharko ginateke hemen holtza gainean. Baina, klaro, denok abitzeko ere piano izugarri handia ere jarri digute tartean eta ezin danok sartu. Saria gurea da, zuena da, falta direnena ere bada. Eskerrak eman nahi dizkiegu batez ere, euren lekunkotasunak eman dizkiguten guztiei. Esan dutelen ere, 5.788 hiztunei, 5.788 esker potolo. Zenbat eta zein eskuzabal hartu gaituzten, ez ezagutu arren, ateak eta bihozak zabaldu dizkigute, zenbat kafesne hartu ditugun, zenbat txupito, ardo goxoa probautakoak ere bagara, eskerrak baita ere, elkarrezketatuen senideei, askotan bide lagun izan ditugulako, 15 urteotan ibilbidean laguntzaile izan ditugun 100 lagunei, euren borondatez, bideo pasarteak, transkripzioak egin dituztenei, gaur bertan 5 transkripzio berri neuzkan jasota, kontaktuak egiten lagundu diguten guztiei, milaka kontutan lagundu diguten guztiei, danoi eskerrik asko. Lehena ikusi egun bidean, ez dela gure lekuko askotan aipatzen duten eta auzolana, eta uste egu horrek gu ere definitzen gaituela. Horregatik ditugu hainbeste lagun eskertzeko, Iztasek esan duen bezala. Eta, eskerrak lankide hoiei, kolaboratzaile eta laguntzaile guztiei, besteak beste ahotsak.eu artxibora beraien grabazioak ekarri dituzten elkarte eta norbanakoak asko direlako. Tartean, Markel Olano lehen esan dugun bezala. Modu hontan ematen du gure aurrekoen sokari, elkarlanaren sokari eustea lortu dugula, eta harro gaude. Eta guzti honen emaitza izugarri izan da, esan bezala 200 proiektu daude, online dagon ahozko ondaren artxiboan, eta egunetik egunera gainera atzen doa. Eskertarekin ja bukatzeko,
Erakundei ere eskerrak eman, 15 urte hauetan 75 udalekin izan ditugu hitzarmenak, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza jasotzen dugu, Kutxa Fundazioarena, Bizkaiako Diputazioarena eta nola ez Gipuzkoako Foru Aldundiarena ere bai. Gure proiektuak bizirik mantentzen laguntzen diguzue eta horregatik, eskerrik asko. Txostengintan ordu mordoa sartu ditugu, dena esan beharra dago, baina orain arte bestela jarraituzko, ez gara kexatuko. Eskerrik asko. Kaixo, arratsalde on danori. Ahotsak proiektua oraindela 15 urte sortu zen, baina oinarrixak lehenago be ezarri zian badiardugu Euskara Elkartean sorreratik. Sasoiaretan Deba eskualdeko herri gehienetan bertako euskeria jaso eta aztertzen ziharduen. Baina bakoitza beran aldetik zebilen, bakoitza bere metodologiakin. Gure helburua izan zen, han eta hemen eitzen genbizen lana danon artean partekatzia, bateratzia, metodologia batzuk zehaztia, sinergiak lortzia. Fernando Muñoz Gurenek, badiardugu elkartean sortzaile izan zanak, sortzailetako bat izan zanak, askotan erabiltzen zeban berba hori, sinergiak. Hortaz, gure nahi izan gendua nahi izan zen metodologiak eta indarrak bateratzia. Horrekin batera, teknologia barrixak eskaintzen zituen aurrerapenak be erabili nahi gendu zen. Bideoak, internet. Ez gendu nahi abotzak liburutako horrixetan katiauta gelditzia. Nahi gendun hori biztaratzia, abotz horrek biztarataratzia. Bideoak grabau eta erakutzi nahi gendu zen, danen eskura ipini. Desagertzen zoian mundu bat harrapo nahi genduan. Eskuartetik ies eitzen daben aria moduan ikusten genduan garai bateko ondare hori. Eta berandu baino lehen hori harrapatzia nahi genduan. Eta punto ontara ia gauta pertsona konkretu bat aipatu nahiko neuke, ze jente asko dakau eskertzeko, baina nik pertsona zehatz bat nahi neban aipatzia, bera izan dalako proiektuan sortzaile, bultzatzaile, arima, bihotza, motorra, proiektuan nora ezian egondan sasoietan bera izan da proiektuan gehien sinistu da bena, beti aurrera begira, lantaldian arazok egon deanean edo beti indarra monda bena, bultzaria monda bena. Eta ezin eban aipatu barik laga, Asierrek proiektuari eskaini diotzan guztia. Ezin eban aipatu barik laga. Egitasmo apala izan da, guri hasieratik egitasmo oso apala zan, diru gutxikin eta ilusio handisakin martxan ipini genduana, elkarlanian. Hori izan da hasieratik gure filosofia, danon artean eta danon dako. Eta txindurri lan hain da, gutxinaka lortu dugu azkenian, artxibo eder bat osatzia, paregabeko artxibo bat. 5.700 iztun baino gehiagon testigantza dakauz jasota, 350 herritxan. Herri izkera jasotia oso importantea esan guretzat, hasieratik. Hori bai, segiduan konturatu ginean, Euskal Kexekin batera historizia jasoten bagabiltzela. Oiturak, kantuak, sentimentuak. Euskal hiztunen esentzia azken batean. Herri baten nortasuna. Eta zetako jaso zabaltzeko espada. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Hau da, nondik gatozen jakin biharra daukagu norapan gura dugun jaketeko. Gaztiak gure aitaita amamen bizimodua ezauketia ezinbestekoa da. Lehen zutonduan eken zana, maizan bueltan eken zan transmisin hori, oin teknologia barrizekin inbia dugu. Internet erabilita eta material libreko, erabilera libreko materiala. Bestia beste ikastetxetan. Transmisio horiek, akabo.
Atzaldeon. Bueno, nik esateko daukatena da, oin arte esan dakoan aipamentxo bat. Txindurrixak aipatu dozu esazieran, oin be aipatu dia, txindurri pila bat dare bastarretan, eta egoten jarraitzuko da beze. Benetan guretzat placer bat da, jente guzti honekin momentu berezi horre partekatzia, grabaketa horreta lantzia ikasi dugu, ikasi ezineko gauzak ez da, bai ahoskotasunaz, bai kontatzen da benaz, bai zelan kontatzen da ben, zertraz placer bat da. Eta horretan jarraitzeko gogotsu gare, eta ondio lan pila badaukau. Bistara dagona, eskura dagona, bada indako lanan erdixa, ez da? Beste guzti hori lantzeko dago, bistaratzeko dago, eta ondiokan zeregin haundixa daukagu, eta oinarte moduan elkarlanian jarraitzeko asmondan, ez da? Eta elkarrizketak eitzen jarraitzeko asmoa dakau, eta baitxa adineko ez gain, azkenengo urteetan egin dugun moduan, gaztiena bebai, ez da? Beren iskeria, beren berbetia, berek esateko daukena, jasotzen gabiz. Bueno, arratzaldeon, ni eskertza txiki batzuekin hasiko naiz, veteranuen ani naiz eta veterano batzueri azkenengo 20 urtiotako abentura honetan beti horregon diran, Jaione, Serafin, Jo Martin, Egoitz, Iban, eta beste horren beste, lehenengo ipamena eta eskerrak zueri, zuen babesa, zuen indarra beti horreuki dut, energia horrek beti laguntzen dezku, aurrera joten, ez? Eta orduan eskerrik asko zueri. Baina eskerrak emoten hasitza eta ja aukeria dakaula, familiziari bai, ordare geixenak, arrebak, ama, seme alabak, Ainoa, zuri horregotiarren beti eskerrik asko. Eta eskerrik beruena, kaso honetan, nahi etzetemon amenatzeko eri. Txindurri lan haitzatzen da, 100 pertsonak lagundu dabela, baina benetan motorra, hemen atzian daren honek dira, eta hor daren beste batzuk bai, taldekide izan diranak eta urte desente mondabenak proiektuan, guztiz buru belarri sartu diranak, eta orduan nik nahi dut munduko lantalde honena danari txalo ero bat, mesedez? Eta bueno, gaur zuek sari bat emon deskuzue, eta guk nahi gentzu egun opari txiki batein, nahi gentzu egu oparitu ahotsa.eus. Ia esplikatzen duten. Jone Miren Hernandezek, justo epaimaikide izan danak, idatzi zeban Juan San Asteburuan artikulo oso politx bat berrian, ahotsaken inguruan eta, eskerrik asko. Eta bertan amaieran, izenburua zan, existituko ez balitz, eta bertan amaieran amez gaizto moduko bat irudikatzen zenduan. Eta esate zenduan. Eta egunen batean hacker bat sartuko balitz, ahotsa.euseko zerbitzarietara eta dena ezabatuko balu, betirako galduko balitz, existituko ez balitz, ez? Uste zuria pizkat metaforia zala eta pizkat orokorraua zala, ez? Pizkat ondare hau eukiko ez bagendu, ze izango ginakegu aurrekuen ondare hori barik, ze izango da etorkizuna hori galtzen baldin badu, ez? Hola nahi txuneanik. Baina guk amaiz gaizto hori, batzuetan benetan bezentitzen du. Hau da, zer paseuko litzake gure material guztia galduko balitz, etxia jauziko balitz. Gure bulegoa dago Markeskuan, Eibarre Markeskua jaure gixan, ueuk, eskerrik asko ueuri bebai, txokotxo bat etxiarren hangan baran. Neik ondo zaintzen dugu, handak hausintxa guztiak, kopixak, euskarri, hainbat euskarritxan, mini diskazintxa analogikoak VHS-ia, bueno, holako gauza pila bat, alik eta onduen gordetzen dugu, dana digitalizau, dana ondo gorde, zerbitzarixak, bakapak, baina galduko balitz, eta guk eukibideu horren arduria, guk elkarte txiki batek, txindurritegisa seguru dau, ez? Eta horrek luak entzesku. Gu elkarte txiki bagara, oso elkarte txikisa, presgare jarraitzeko txindurri lan horrekin, baina behar bada, sama hundi egisa da guretako, hau guzti hau gure gainartzia. Bestiak beste pentsautzen dugulako, hau ez dela guria. Hau da, guk benetan sinisten dugu, gehien bat diru publiko zetzen diran lanetan, jaso duen guztia, guretza privilegio bat izan da, hau jaso alizatia, baina ez da guria. Euskerazko ahosko ondaria eta horren artxigua euskaldun guztiona da. Hori guk zaindu bia dugu. Eta horre egoten gara beti pixkat dardarka, ez da? Galduko balitz.
Eta orduan, gure oparixa. Gaur ez da eguna firmatzen hasteko, baina erakunde asko zauzia hemen, eta benetan uste dugu, dakaun material guzti hori, erakunde publiko baten esku egon biako litzakela, 10 urte barru ez ezik, 100 urte barru bebai, biadan moduan ondo kontzerbauta, baldintza egokixetan, benetako segurtasun neurri batzuekin, kordeta ukitzeko. Orduan, opari pozoitua ero esaten da, guk oparixa bota dugu, eta hor dagoa. Eskerrik asko. Bueno, bukatzeko, bideotxo bat prestaudeu gaur apropos, gaurko ekitaldirako. Abadia sariletan gaudenez, Abadia sarilekin, Gipuzkoako aldundi honekin, eta euskerien normalizazioekin harremana izan deben ahots batzuk ekarri nahi izan ditugu gaur honea, gaina gehienak ja dauneko junda daude. Ahotsak.eusen jasotako testigantzak izendatxe izela gaurko ekitaldilei gure agurra emateko modue. Ezin zan bestela izan. Ea gustatzen zaizuen eta eskerrik asko da noi. Ni seioktola noizkanean nire eginkizuna izaten zen loaraztea nire anaiak. Orduan ikasi noan zerbait importantia, zer dian movimentua, zer importantia den musika, ritmoa, eta hori bai. Eta amak ekartzen zizkian dendako liburuak, eta irakurtzen ditun asko iriki gabe, hola, eta hola, gero saldu inbertzialako. Irakurri eta salgai jartzen zuen berriz. Nik nukan gogoa piano ikasteko. Eta aitak esan zuen, pentsatu, piano? Jo, hemen bera karrera praktiko bat. Beraz, ingeniero. Arpegi guztiakin, jonginak, elbiren gara. Nahien nuke, ikastolana nahien, orduan ikasi nuen zertzan irakaskuntza. Iruitza emeretzian sartu ginean, lan bat, hartu genuen kale izen egitea dana, aldatu, gaurkotu zatek, gero. Zaskan izenak, Primo de Rivera, Avenida Generalissimo, gugik gendun, lehen digan izena Zaskenak, rekuperatu egin ditu. Nia seminaritik ataran izan ja konsientziatuta, ni euskalduna naiz. Herri hau dago zapalduta, eta orduen herri horren eskubideak defendatu egin behar dira. Ikusten dudana da, sekulan baino gehiago euskaldun badela. Eta pentsatuz, ikastoletan pasatu diren gazteak, haugak ukanen dituztelaik, ikastoletan ezagiko dituztela. Egan nahi bita, uhain hori, gero eta handiago izanen dela. Ara da, ene ikuspegia, esperantzaz betea. Nik aspaldian ematen diot buelta asko buruari. Ai, barkatu, noski, barkatu. Hotxa bintzen duen atzekaldean da. Zuzenekoak. Arratsaldeon, gabon guztioi. Ahotsak.eus 2003an hasi zen. Eta urte hori baino dozena bat urte lehenago, ikusten azueni, behasainen, 24-25 urteekin. Ni garai hartan ja gure alderdian sartuta buru belarri, eta ikusten genituen batzokian zaharrak. Igande guardian, ardotxo bat hartzen, eta ez dakit nondik atazitzaian, sena barrutik, nik esan nuen, nik hauei euren testigantza hartu behar diet. Eta gogoan daukat, garai hartan ziren Antonio Zubillaga eta batez ere Alfonso Ibaibarriaga, Ondarrun jaiotakoa, eta horiek ziren gure alderdiaren sortzailetakoak, importantenetakoak,
eta esan dezakegu baita ere, Goierrin abertzaletasunaren sorreran egon ziren pertsonak. Eta nik grabazioa egin eta orain ahotsak.eu zen, badago Markel Urano fondoa izeneko titulo pixkat pomposo batekin, eta grabazio hori dago. Nola nahi ere, nik zen horrekin jarraitu nuen, eta inguruko jendea nik osaba bat nuen, oso iztun ona ataundarra, gure aitona Xantiren anaia, Jose, ari ere inion grabazioa eta familia osoan banatu duen, hori ere bidaliko dizuet, agertu da baita ere, ikusi dut oraindik ez dela azaldu, eta jarraitu nuen beste batzukin, Gerardo Bujandari egin nion, hori gazteleraz berak ala nahi izan zuelako, baina nik ere nire aitazanari eta nire amazanari ez nion ahotsa hartu. Eta min hori neukan. Baina etorri zan bakarren bat, aingeruren bat etorri zan behasaina, baina bak izan izan zan, gainera, zehazki. Eta gure aitazanari Carmel hori egin zion, grabaketa orain, ahotsak.eu zen antxe dago. Nik urtebeteko semea daukat Peru, eta Peru jaiotzelako ja 10 urte lehenago gure aita, eta gure 10 urte berdinean 2006an joan ziren, beraz ez ditu ezagutuko, baina berak ja ulertzeko moduan dagoenean izango du, aitona Carmeloren ahotsa. Eta niretzako horrek, ez dauka horrek baliorik, opresiorik, ez daukat esaterik horrek guretzako, familia osorentzako ze balio daukan. Beraz, eskerrik asko, egin duzuen lanagatik. Eta horrela, milaka eta milaka kasu. Nik esango nuke, herri oso baten ondarea eta altxorra dagoela hor. Eta beraz, nik pixka bat, ja, diputatu nagusi ez dela, irakurketa politiko orokor bat eginaz, esan beharra daukat, une honetan, askok aipatzen dute, hemen batzuk, bidegurutze batean bizi garela, herri bezala, gure hizkuntzaren bizi berritzearen ikuspegitik. Eta hor, ahozkotasunak hartu du protagonismo nagusia. Berreskuratu beharra daukagu euskararen erabilera kalean. Eta horretarako, euskarak esfortzu handien beharra daukat, guztiok egin beharra daukagu, bere momentuan kaletik eskolara eraman genuen bezala, orain eskolatik kalera atera beharra daukagu berriro. Eta milaka testigantza horiek hizkuntza bat, registro batzuk, freskotasun bat, aberastasun bat eskaintzen digute guztioi, sortzaileoi, publikoki hitz egiten dugun guztioi, persona asko eta asko hori, benetan edukiak sortzeko momentuan hor daukagulako herri honek daukan aberastasunik importantenetako bat. Aipatzen zan datu bat, herri honen gizateriaren ibilbidea 24 ordutan neurtuko balitz, ahozkotasuna itxiko litzatekela 23 ordu eta 58 minutura. Eta azken 2 minutuak direla idatzizkoak. Eta gure herriak ere, altxor hori berreskuratu, asentatu eta baliatu beharra dauka. Horregatik da horren importantea zuekin duzuen lana, eta egiteko dauko zuen lana hemendik aurrera ere. Eta esan beharra dauka bukatzeko, belaunaldien arteko lotura hori ere mantentzeko funtsezkoa dela testigantza horiek, nire semeak bere aitonaren testigantza hori jasotzea. Bere heziketarako, ezinbestekoa dalako, eta gure gizartearen kohesioa mantentzeko, zahartzen ari zaigun gizarte baten kohesioa mantentzeko funtsezkoa dalako. Beraz, guzti horrengatik, ongi merezia saria, eta batez ere, eskerrik asko. Asierrek hemen dejadatxoa txokora utzi dit. Eta nik uste hori ere nola izan hartu beharra daukadala, pelota hori jaso beharra daukadala. Nik uste zuk esan duzun hori ikaratzeko moduko dela, hipotesi hori ez. Eta beraz, nik ez da egitez, seguro nez, erakundeen artean, hasi beharko gondeko hori aztertzen, eta zuekin hitz egiten ea zein izan dieken formularik egokien hortarako. Ez nijo baina hemen, bienvenido Mr. Marshall bezala ez. Nik bai da egia, arazo hori objektiboa izanik, nik uste dute ardura daukagula guztiok eta konponduko dugula, eta norbera bere ekarpenengo dugula, eta itzegingo dugula, baina ziduron gaitezen guztiok arazo hori konpontzeko
hilabete gutxi horren barruan ja konponbidea lortuko dugula. Beraz, hor dago nire erantzuna. Aspaldian, buelta asko ematen diot buruari. Nik karrera bat ikasi nuen, liburuak irakurtzen ditut eta telesailak inglesez ikusten. Ez pentsa azaren barrengo ostoa naizenik, amonak esaten zuen bezala, baina horregatik amona baino jakintsuago ote naiz. Zalantzak ditut. Ez dakit aria iruten, ez dakit baratza lantzen eta ez dakit ogila egiten. Eta esaera, ipuin eta kanta zaharrak ere gutxi. Bai, amonak etzekien gauza asko dakit eta 1000 aldiz hobeto bizi naiz. Baina irudipena badut enaizela zoriontsuagoa. Orain, enaiz hasiko nire problema kontatzen. Pertsona hobea eta orekatuagoa behintzatez, hori seguru. Enaiz linua landatzen hasiko, baina baratza lantzen eta ogi egiten, agian bai. Eta gauza bat dut garbi. Gure aurrekoek 100 eta 1000 urtean bildu duten jakinduria ezin dugula zakarretara bota. Atzera begiratu beharra dugula aurrera egin ahal izateko. Gauza onak hartu eta txarrak bazterrean utzi. Bestela, oskola bakarrik duten intxaurrak izango gara, edo kolorea bakarrik duten sagarrak. Hil zen amona. Joan zen lurrari lotuta bizi zen jendartea, baina funtsean berdin-berdina gara, ez da? Pertsonak. Aria ez da dila eten. Herrizar batek duen erronka zailena, uztartzen jakitea oraina lehena, gaurko jaio berria biharko amona, katea eten ezkero galdua da dena. Amamata amatxi, amandre eta mona, aitaita eta aitatxi, aitona eta jaunak, mintzatu elekatu, berba ezberdinak, koroan hitz bateko ahotsatsegina. Zazpi pantalla dugu gaur egun bakoitzak, automatak bezala kalean gabiltza, baina badiar dugu indarra du hitzak, argatik ondo zaindu dezagun ahotsak, gau ilunean galdu eginda azeritxoa basoan, nondik datorren ez dakienak ez du jakiten nora joan, gau ilunean galdu eginda azeritxoa basoan, nondik datorren ez dakienak ez du jakiten nora joan. Eskerrik asko.